Kaixo Joseba, Josu naiz, Ezkion gaude eta gaur argindegi ostatua erakutsiko dizuet. Argindegi ostatua garai baten udaletxea izan zen, Ezkioko udaletxea. Gero, famili bat eukizon jatetxe bezala eta urte pila egon ziren famili hori. Beste batzuk egon ziren eta gero guk, Veronika eta nik argindegi kudeatzen dugu. Bero nere bikotea da, bera kamarera bezala eta ni sukaldean, txep bezala. Sukalde tradizionala da, erabiltzen ditugu hemengo produktuak. Inguruko baserritatik erosten ditugu arkumeak, gaztaile, babarrunak, taulako gauzak. Hemen bezeroak herrikoak etortzen die, baina gero aparte ere bai, kanpoko jendea. Gero hemen daukegu txirrindulari bikain hau, Alex Aranburu dala, bere ama gurekin lana egiten du ere bai, eta hemengo bezeroa da. Pertsona oso elegantie da, eta txirrindulari bikaina, klaro. Gure etxean, karta zabala daukegu, baina gehiago eskatzen dienak, izaten die solomilloa, arkumea, gero arraiak, eta postre fama handie dauke gazta tarta. Eta gaur, klasiko bat inbar dugu, gazta tarta. Gure gazta tarta egiteko hemen osagaiak. Burina, gazta krema, azukrea, arrautzak, mascarpone gazta, galletak, esnekia eta gaztazarra. Lehenengo galleta txikitiko ditugu eta urtutako gurinakin nahaztuko dugu. 18 urtekin sukaldaritza ikasi nuen Donostin, gero praktikak Bergarako Lasan nitun, gero Bullira ere bai nintzen, eta hainbat lekuetan egon nago. Ikasitako dana, aukera ematen dit, nik egiteko nire erara. Hau ondo nahaztuta dagonean, moldera botako dugu, eta oinarria prest daukegu. Komeni da oinarria ondo nivelauta ustea, hobeto gehatzeko tarta. Oain osagaiak nahaztuko ditugu. Lehenengo gaztazarra, oain azukrea, mascarpone gazta, oain gazta krema, arrautzak, eta bukatzeko esne gaina. Eta ondo nahaztuko dugu. Komeni da nola gazta desberdina diela, ondo nahaztea. Eta orain botako dugu. Paleta horrela jartzen diot galletari zuzenean ez botatzeko. Oain labera eramango dugu. Ordu erdi gutxi gora bere eukiko dugu labean. Hau ematen do prest dagoela. Beitu zeitzura errauken. Oain ratzioa ateako dugu. Egin berria dagoenez, dezegin egiten da. Oain apainduko dugu basoko fruitukoekin. Bueno, Joseba, hau ezin da osten utzi. Etorri agudo Ezkioko argindegi ostatura. Agur!